Oporretan zaude, berdin du non, Italian, Tailandian, Turkian, eta bapatean galdera. Non bazkalduko dugu? Netflixen pelikula bat aukeratzen dugunean bezala, kosta egiten zaigu kanpoan gaudenean jatetxea erabakitzea. Baina denbora ez galtzeko formula bat asmatu zuen Richard Feynman matematikariak. Apuntatu. Oporraldiaren iraupenaren arabera, kalitate atalase bat ezarri behar dugu. Hau da, bidaiaren hasieran aktiboki esploratu behar ditugu inguruko jatetxeak. Eta arriskatu, naiz eta leku ikaragarria topatu, beste leku paregabe bat topatzeko aukera dugulako. Aldiz, bidaiaren azken egunetan, zerbait berria probatzea gehiegi arriskatzea da. Esploratu, versus sustiatu. Hortxe dago gakoa. Horretan, eta esploratzeko balio finkoa ez izatean. Lehenengo egunean jatetxe bikain bat aurkitzen badugu, zorionekoaku. Egun asko geratzen zaizkigulako aurretik errepikatzeko eta gozatzeko. Beraz, matematikak dio esploratzearen onura potentzialak afari txar baten arriskua gainditzen duela. Azken gauean, 10 jatetxe bat deskubritu arren, ezin izango dugu gehiago disfrutatu. Beraz, ez da errentagarria, eta esploratzeko balioa zerora jaisten da. Astebeteko oporraldi batean hauxe litzateke atalasea. Lehenengo eta bigarren egunean atalasea oso altua da. Jarraitu esploratzen naiz eta jatetxeon bat topatu. 3. eta 5. egunetan ertaina. 7tik gorako lekua topatzen badugu, bertan geratu. Eta azkenengo 2 egunetan basua da. Ez du merezi saiakera berririk egitea. Hala ere, estrategiak balioz badizu oso zalantzatia zarelako, lasai. Beti topatuko duzu pizzeria bat.